guzkiz jantzizan. Asabazarren jantzizan, asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz. Ez dela bereiztu behar guztiz gerra eta bakea. Gerraren erdian edo baketa baten erdian bizitza dagoela, edertasuna dagoela, gai garela elkar laguntzeko, eta baditugu testimonioak nola adibidez bando batetakoak beste bati bizitza salbatzen dion. Horri deitzen diogu berradizkidetze hasiak, ezta? Nola suntziketaren erdian bizitza eta elkar laguntza badagoen. Eta alderantziz, itxurazko bakearen erdian ikusten dugu nola eguneroko bizitzan hainbeste indarkeria ere ematen dan espazio mikroagoetan. Dena sentitze bala, hain jente ona ikusita, erreketeak, goikoak hain ona ikusita, eure zelan bombardio beben Gernika. Bulerrian pistolia ipini, ametraleu, amartileu pistolia, eta ni inoz hil zorian sentidu banaz, ordentzi sentiduan gure aita hilda. Zorionez, momentuatan, kapitana edo komandantea etorri, jo, pistola gainean besteari, da kanpora gindu eban, esan ez, holako gozua eta egitek ezilea gizona hil. Eta gure aiteri zautzen, berabe agua isilik egiten ikasi dagiala. Talen ikusi gabeko zugaitz berriz bat zegoen. Zugaitz berri bat zegoan, erdian guzien burun, haren gerizak, herri baratzak, ezin hilkore egin ditu. Ordutik asko ikasi dugula, elkarkidetasunean gu ondo hartuak izan ginean, herri guztietan joaten ginean, herri guztietan gure umetxoak, gure nagusiak, bai Hego Amerikan, bai Europan, toki guztietan joaten ginean tokian, da behar bada gure jaurlaritzaren eraginez, edo haurek ere elkarkidea ziralako, ondo baino hobeto hartuak izan ginen. Dorduan sarriten esaten danean, zer daukazu zuek euskaldunok, beste apaino gehiago, zuen elkarkidetasuna agiriago ikusten data, nik sarriten esaten dutziet, guk erakutzi ona daukagu, gure atxineko, gure gudaosteko, jentia zelan hartua izan zen, herri askotan eta beti besoa zabalik. Eta guk ere herri bezala hori egiten dugu, egin behar dugu, etorkinei besoa zabaldu, gaur erakutziak emon, baina baitere haurekandik hartu, ze ikasi asko daukagu kanpotik etorten diranen gandik. Nosotros hemos pasado unos años que nos han mermado la vida de los chavales y yo no he aprovechado mucho de los chavales, de mi chaval, porque teníamos 4 años de guerra, luego vino la guerra europea también, con bastante hambre. El año 41 fue también tremendo. Yo les diría pues eso, que sobre todo que tiene que haber paz, porque si con guerras y esto pues no hay felicidad. Nire tabor mendi, nire baratz zaharren antzalda. Baratzaharren antzaldan, egi mami bihurradin, lehenaren muinak aldatu bezan, baratzarra baratz berri. Ordune guzkiz jantzizan, asabazarren baratzan, ordun zuhaitzak igaliz, ordun baratzan leheneratu zan, mugak berriro zabaliz.